esker, hiruroi, gehiago luzatu gabe, hastera goaz. Jardunaldiko lehen izlaria, Jon Zabalarako, gizarte psikologiako doktore nahiana. Izenburu iradokitzailea Jonek foro honetara. Bilkura kolektiboen eta batasun emozionalaren eragina gizarte ongizatea. Jon Zabala naiz, gizarte psikologiako doktore gaia, Euskal Herriko Unibertsitatean, zuen arkideak aurkeztu nahi moduan. Ikerketa taldean sartu nintzenean, bazegoen, ikerketa lerro bat ireki berri, eta helburua zen Durkheimien eferveszentzia kolektiboaren teoria frogan jartzea, ez duzu nahi frogatu dugunik ez, baina bai frogan jartzea, eta zuentak asko jakin dugu zen moduan, burutu genituen ikerketa, zenbait ikerketen artean, bat izan zen korrekako ikerketa hori, edabide askotan agertu zen, eta hori eta besteren bat orkestuko dut, ez? Zein dira, Durkheimen edo guk frogatu nahi izan genituen zerak ez, premisak ez? Funtsean, Durkheimen arabera, gizabanakoak behar ditu bere garapen individual optimo bat izateko kidetasun sentimenduak, ez? Hau da, patu bat partekatzen duenaren sentsazioa, ez? Bere gizartearekin, ez? Eta, baina kidetasun sentimendu horiek, ikusiko dugu moduan, zein importantzia duten gure ongizatean, ez soilik ongizate psikologikoan, bezik eta osasun fisikoan ere bai, kidetasun sentimendu horiek eraberritu egin behar dira, eta horiek eraberritzeko modu bakarra proposatzen zuen modua zen, erritu kolektiboen bidez eraberritzea, ez? Erritu kolektiboen ostean, gizabanakoa eraberrituta sentitzen da, ez ditu soilik bere kidetasun sentimenduak eraberritzen, baizik eta bere bizitza individualari aurre egiteko energia eraberritu batez hornitzen du, ez? Eta erritu kolektiboetan zer gertatzen da hori azaltzen duena, ez da? Durkheimen aburuz, eraberritze hori soilik batasun emozionalaren bitartez gauzatzen da, ez? Batasun emozionala izango ditzateke eferveszentzia kolektiboaren baliokide hori. Ez dut denbora hartu, baina... Organ, esan dakoa, gizabanakoak babes soziala eskaintzen dion gizarte bateratu eta egonko, baina ez autoritario batekiko kidetasun da lotura sentsazioak behar ditu. Aldizka, bilkura kolektiboak ospatu behar dituzte, eta taldeko kideen arteko lotura, elkartasuna, eta hau da garrantzitsua da ere bai, sinesmen eta balore partekatuak berpizten dira, ez, berriro. Konfiantza soziala, hau da, funtsean bi eragin oroko zailkatu egin ditzak, bat da kohesio soziala, eta beste bat da energia individual eraberritua.